Gernika Lumoko pasilekuan dugu itzordua. Hainbat jende hurbildu da bertan, munduko arrozak ekimenaren 9. edizioa ospatzeko asmoz. Goizean goiz, bertaratu da jatorri ezberdinetako jendea. Gastronomia, kultura eta aniztasuna ardatz dituen jaiaz gozatzeko prest. Izan ere, topaketa gastronomiko kultural honetan parte hartzen dutenek, herrialde bakoitzeko aberastasun eta bizipin kulturalak elkartrukatzen dituzte giro alai batean murgilduta. Talde bakoitzak bere arroza prestatzeko behar dituen osagaiak ekarri ditu etxetik. Sukaldariak prestaketa lanak hasi dituzten bitartean, Bilboko Sigisaga dantza taldekoek Euskal Erromeria ekarri dute pasilekura. Eta musikari volumena igo ondoren, hasi dira gorputza mugitzen. Thank you.
musika, festa eta kulturanistasuna dira nagusi beraz Gernika-Lumon. Aurten, 9 taldek eman dute izena munduko arrozak deritzon txapelketan. Eta sukaldariak buru belarri dabiltza munduko arrozik onena egin nahian. Zigizaga taldearekin, euskal dantzak dantzatu ostean, atxedenerako tartetxo bat egin da. Arrozak ia prest daude. Sukaldariek azken ukituak ematen dizkioten bitartean, Errumaniako dantza tradizionalak ikusteko aukera dute pasilekura hurbildu diren herritarrek. Thank you.
Aila braso preangă și caută fereche, acum în toată țara e dansul de pereche. Trei pași înainte, trei mici înapoi, jucați brașo preanga, ăsta-i joc de doi. Trei pași înainte, trei mici înapoi, fata e la stânga, la dreapta înapoi. Arratsaldeko ordu biterdiak iritsi direnean, arrozak aurkezteko garaia heldu da.
Guztira, 10 arroza aurkeztu dira. Eta jatorri ezberdinetako epaimahaiak, ez dirudi lan erreza duenik arrozik honen aukeratzen. Azkenean baina hartu dute erabakia. Eta bigarren saria etorkintza taldearentzat da. 148 puntu lortu ostean. Eta 2018ko munduko arrozik onena, ordea, Saharako taldearena dela erabaki du epaimahaiak. Honi, 161 puntu eman dizkiote. Sari banaketa ekitaldia burutu ondoren, talde bakoitzak bere arroza hartu eta Baskari herrikoian denek batera jaigiroaz gozatzeari ekin diote.